Geroz eta agerikoagoa da Euskal Herriak bizi duen lehorte egoera. Nahikoa da inguruko Soro, Larre edo ibaiei begiratzea haren neurriaz jabetzeko, eta Europako herrialde askotan egoera oso antzekoa izaten ari da azken hilabeteotan. Hamarkada luzez ikusten ez diren irudiak erakutsi dizkigu ur eskasiak kontinenteko ibai nagusietan. Izan ere, udarik beroena izan da hau Europan, bai abuztuan, bai urtaro osoan, ekainetik hasita. Arazoa ordea nahiko orokorra da eta leku askotara hedatzen ari da aidortea ipar hemisferioan batez ere. Hala, aidortean segitzen du Euskal Herriak, Nafarroan batik bat, eta ondorioak gero eta sakonagoak dira. Besteak beste, muturrekoa da esako urtegiaren egoera, prezipitaziorik izanez eta uzten ari da aspaldian. Eta ez da izan arindunik, gaur egun presaren 16% dago beteta. Arratsaldeon, zeruari begira dabiltza abeltzain eta nekazariak, euria noiz botako zain. Muturrekoa da egoera leku askotan eta gurean adibide da ere Karrantza. Izan ere, udalerriak egunero 200.000 litro ur jasoko ditu aurrerantzean Kantabriatik iritsitako kamioitan. Eta Bizkaian, lehorteari aurre egitea eta edateko ura bermatzea helburu bada beste neurririk. Hain zuzen, Busturialdeko zeinbat udalerrik asteak daramatzate jasotzen ura Bermeoko portuan dagoen itsasontzi batetik. Adibideok horrela, kezka nagusia da eta laster itzuliko gara lehorteen bueltako berri gehiagorekin. Artean bada, aipatzeko beste lerrobururik, Norvegiako Statkraft multinazionalak Euskal Herrian egingo dituen 2 parke eolikoen proiektuak aurkeztu dizki Eusko Jaurlaritzako lehendakariari Inigo Urkulluri. Iragarri dutenez, 2027rako izango dira martxan. Hala, bere udalerrian parke eoliko bat eraikitzeko erakutsitako borondatea aritu da gaur Nagore Alkorta, Azpeitiko alkatea. Begi honez ikusi du proiektua eta iragarri du herri batzarra deituko dutela eta bertan izango dela parke eolikoa eraiki nahi duen enpresa. Gai honetaz informazio oso baten zabaltzeko batzar iriki bat egingo deula, eta batzar iriki horretara gonbidadula enpresa sustatzaile, Statkraft, proiektu inguruko xehetasun gehiago emateko. Dakigun informazioatik, proiektu ingurun bai 2 elementu berritzailea asaltzen direla eta azpimarra nahi ditugula. Alde batetik, proiektu enpresa sustatzaile Norvegiako enpresa publikoa dela, eta bestetik eta guretzako garrantzitsu dela, lehenengo zez energien mundun hitz egiten dela energien sozializazioz, energien demokratizazio batetaz eta nola ez lankidetza batez. Statkraftek aurkeztu duen proiektu hortan, nolabait bide bat irikita uzten du parte hartzea, hau da herritarrak, herriko enpresak eta erakunde publikoek proiektu honetan parte hartzeko. Gai zaldatuta arnasapur bat eman du inflazioak abuztuan, baina ez prezioen igoerak eragindako itolarria arintzeko adina. 3 hilabetez gora egin ondoren, 2 jaitsi da urte arteko inflazioa Hego Euskal Herrian 10,5%eraino, INE Espainiako estatistika erakundearen arabera. Neurri oso handi batean, erregaien merkatzeari zor zaio jaitsiera, hala ere hor bukatzen dira berri onak. Izan ere, etxeko gastuen eta elikagaien prezioen gorakadak ez duetenik. Arkaitz Artizar, Komisiones Obreras sindikatuko kideak heldu dio gurean gaiari. Kalkulun arabera, estatu mailan 15-16 milioi langile daude oraindik beraien lan baldintzak eguneratu gabe. Euskal Autonomia Erkidegora jotzen badugu, zifra hori eren batean edo kokatuko genuke. Eguneko lan harremanen kontseiluan datun arabera, azkeneko datuk ekainekok dira, eta horren arabera, 32%, Euskal Autonomia Erkidegoko langileen 32%ak dauzka bere lan baldintzak eguneratuta. Horrek esan nahi du, 75% baino gehiago, 78% eguneratzeko dauzkala. Orduan, horrek erosahalmenan izugarrizko inpaktu zuzena dauke. Eta KPIa izpide, ela sindikatuak ez du sinatuko KPIaren araberako soldata igoera bermatzen ez duen lanitunik. Mitxel Lakuntza idazkari nagusiak, negoziazioak nahita blokeatzea egotzi dio Confesbaski eta erosteko ahalmena bermatzen ez duten eskaintzak egitea. Jarrera bera izatea leporatu dio Jaurlaritzari. Zein daiteke ziurgabetasunari buruz, baina datu objektiboa da, enpresek inoizko antekinak lortzen ari direla.
inoizko etekin altuenak irabazten dira gaur egun. Hori da errealitatea, izkutatu nahi den errealitatea. Bestaldetik, Errioxako eta Arabako mahastien arteko gatazka okerrera joan da. Errioxako kontseiluak iragarri du upategien eta baita mahastien esklusibotasuna exigituko duela. Bada horren inguruan, Arabako diputatu nagusia Ramiro Gonzálezek salatu du kontseiluak Arabako mahastiak zigilua oztopatu nahi duela. No parece que esta medida que van a aprobar la vayan a aplicar a la denominación cava, sino que es una medida exclusivamente restrictiva que pretende desanimar a aquellos que quieran incorporarse a la denominación viñedos de Eta Arabako Errioxako mahats bilketaren festak 27. aldia izango du igande honetan Lantziegon Araban. Dastaketak, dantza, pilota, partidak, haurrentzako jarduerak eta poua nahien pregoia izango dira bertan besteak beste. Asunción Quintanan ikasaritzako foru zuzendariak mahats zain guztien lana azpimarratu nahi izan du festaren aurkezpen ekitaldian. Esta localidad de Rioja Alavesa, que se va a convertir este domingo en su mayor escaparate para nuestros vinos y sobre todo para nuestros trabajos o el trabajo, para poner en valor el trabajo de nuestros viticultores, de nuestras viticultoras y de los bodegueros del sector. Eta hizkuntzaren bueltakoei helduta berriz, Eusko Jaurlaritzak 103 milioi euro bideratuko ditu euskaltegien finantzaziora datozen 3 ikasturteetan. Bingen Zupiria hizkuntza politiken sailburuak egin du gaur aberen matrikulazio kanpainaren aurkezpena. Aurten, doakotasunaren bidean beste pausu bat emango dugu, eta hau izango da ikasturte honek izango duen elementu berrietako bat, eta da, 30 urtez beherakoei, ze bat ikasketak egiteko aukera ere doan izatea emango diegu. Apustu hau da pertsonarik gazteenen alde eta pertsonarik gazteenen formakuntzaren eta trebakuntzaren alde, beraien formazioan hizkuntzen ezagutzak, baina bereziki euskararen ezagutzak izan dezakeen garrantziagatik. Aurtengo zinemaldiak izango dituen 600 emanaldiak banan-banan aztertu ditu pantailak euskaraz ekimenak. Azaleratutako datuak ordea gordin bezain kezkagarriak dira kultur ekimenaren ustetan. Datuen arabera 573 emanalditik jatorrizko bertsioa euskaraz 5 emanaldik izango dute eta elebidun edo hirueledunak direnak beste 11 izango dira. Euskarazko azpidatziak izango dituzten saioak berriz 37 eta euskarara bikoiztuta aurrentzako 5 saio egongo dira. Hau da, orotara emanaldien 10,1 izango da euskaraz, eleanitza edo euskarara azpidatzita. Datuak horrela kezkaturik ikusentzunezkoetan euskararen presentzia aldarrikatzeko elkarretaratzea deitu du pantailak euskarazek zinemaldiaren inaugurazio ekitaldiaren une berean. Alex Aginagalde. Hori da, ostiralean, 7:00 zinemaldia Euskal Herrian ospatzen den ikusentzunezkoetako zita nagusia da. Bere inaugurazio ekitaldira Euskal Herriko eta Espainiar Estatuko kulturarloko arduradun nagusiak etortzen dira. Eta hau dela eta aprobetxatu dugu kontzentrazio bat deitzeko, pantailak euskeraz gure eskubidea lelopean, orokorrean ez bakarrik zinemaldian, baizik eta zinemetan, telebistan eta plataformetan euskerak duen egoera kaskarraren aurrean protesta egiteko eta erakundeei egoera aldatzeko pausoak eskatzeko. Heldu diezaiogun eguneko argazkiari, geroz eta gerikoagoa da Euskal Herriak bizi duen lehorte egoera, nahikoa da inguruko soro, larre edo ibaiei begiratzearen neurriaz jabetzeko eta Europako herrialde askotan egoera oso antzekoa izaten ari da azken hilabeteotan. Hala, lehortei begira Udane Arbeo lankideak azalduko dizkigu jarraian azken egunotan argitaratu diren datuak. Lehortea gogorrak ari dira izaten esaterako Karrantza hornitzen duten. 2 urtegiak une kritikoan aurkitzen dira, alegia Zerroja eta Largaineda urtegiak 134an eta 113an daude une honetan. Urrenez eta hori ala, egunero gaurtik hasita 200.000 litro ur jasoko ditu Kantabriatik iritsitako kamioietan. Bestalde, Nafarrara begira esako urtegia ere une kritikoan aurkitzen da, 116an dago beteta oraintxe bertan eta adierazi dute 50 hektometro kubiko ur baino gutxiago izan ez gero, eten egingo dutela eta
64 hektometro kubiko daude une honetan. Bertatik hornitzen du bardeak eta beraz, larrialdi arriskuan jarraitzen du une honetan. Maiatzatik honako prezipitazio eskaseko hilabeteek ondorio kezkagarriak utzi dituzte foru komunitatean. Nafarroako urtegi garrantzitsuenak Aiotz, Eugi, Itoitz eta Esa, alegia ez dira beren edukieraren 30 biltzera iritsi. Laurak lurraldean bildutako ur edukiera osoaren 82 osatzen dute. Baina dudarik gabe Esako urtegia da gehien kezkatzen duenak. Izan ere momentu honetan presaren 16% besterik ez dago beteta. Hala eta guztiz ere lasaitasun mezua zabaldu nahi du berriz ere Euroko Konfederazio Hidrografikoak. Argitu du oraingoz ez dela arazorik izango ur hornidurarekin. Baina ohartarazi egin zuten ere euririk egin ezean eten egin beharko zutela bardeako ureztatze sistema. Horretarako muga bat ezarri dute presak gutxienez 50 hektometro kubiko ur behar ditu. Gauzak horrela gaur egun Esako urtegiak 74 hektometro ur besterik ez ditu. Bardeako urestatze kanpaina eteteak Zangoza, Kaseda, Esa, Melida eta Kaparrosoko nekazarei eraginen lieke modu zuzenean. Uda lehorra izan da eta lehorteak izugarrizko eragina izan du lehen sektorean. Halere, klima zikuaren eraginez gatzaren ekoizpenak gora egin du azken hilabetetan eta Añanako gatzaranean inoiz baino lehenago bildu dute beharrezko kopuru guztia. Uda lehorra izan da eta lehorteak izugarrizko eragina izan du lehen sektorean. Alabaina, gatzaren ekoizpenak gora egin du. Añanako gatzaranak 5.500 larrain ditu, baina ez dira guztiak erabiltzen, hainbeste gatz ez delako behar. Bertan, gatzaranan 40-50 langile daude eta udaberritik udaren amaierar arte gatza jasotzen dute. Aurten inoiz baino lehenago bildu dute ekoiztu behar duten kopurua. Aurten aurreratu da pizkaut gatza, zeren eta eguzkia oso gogor etorri izan udan, eta azkenean uztailaren azken egunetan iaia eduki genuen eginda uzta, baina gero abuztuan eta iraila arte egiten dugu hori, hartzen dugu erak, egiten dugu mantentzeko zerak eta hori. Udaberrian hasten da gatza ekoizteko sasoia eta irailaren amaieran larrainak uztu behar dira. Gatza biltzea oso prozesu azkarra da. Putzuetan betetzen dugu eta putzuetatik gero botatzen dugu eratara trabuketeri esker, pizkau botatzen dugu eta betetzen dugu erak, larrainak. Gutxi gora bera 2-4 zentimetroko ura eta uzten dugu. Eta lehenengo azala, hemen ikusten dela, haizeari esker eta eguzkiari esker ateratzen dira eskatak, edo loreak, gatz loreak. Hor hartzen dugu gatz loreak eta gordetzen dugu. Horiek super espezialak dira. Larrainan geratzen da gatza eta hasten gea biltzen. Bale? Hola, pizkak, ikusten dela nola hartzen dugu. Orduan, piloa geratzen da hemen, eta gero hemendik hartzen dugu txaron honekin, eta botatzen dugu biltegira gordetzeko, irailar arte. Añanako gatzaranak 2 milioiko finantzaketa jasoko du Next Generation funtzetatik, konexioak hobetu eta digitalizazioaren aurrera pausoak emateko. Digitalizazioa, adibidez, ekoetxe bat egiteko, gero gatzainana eta gezaltzainana egin behar dabe lotura eta arriskuak txikitzeko edo murrizteko.
Bestaldetik eolikoak ere izpide izango ditugu, izan ere Gipuzkoan 2 parke eoliko eraikitzeko asmoa adierazi dio Statkraft enpresa norvegiarrak, bertako gobernuarena den enpresa publikoak Eusko Jaurlaritzari. Bata Debagoiena bertan Eskoriatza eta Aramaio artean hori litzateke helarik handiena. Bestea berriz, Urolan, Azpeitia, Errezil eta Sestoa arteko lurretan. Herritar askok ez dute begionez ikusi Azpeitian parke eoliko bat eraikitzeko proiektua eta hasiak dira horren aurka antolatzen. Hori dela eta datorren asteazkenean irailaren 21 batzarrireki bat egingo dute hainbat herritarrek eta gaiaren inguruko interesa duen oroin gonbidatu dute parte hartzera bertan. Sindikatu zaharrean izango da batzarra 9:00 Gauzak horrela, Nagore Alkorta Azpeitiko alkateak prentsaurrekoa egin du proiektua saritzeko eta bertan izan da Udane Arbeo lankidea. Azpeitia, Errezil eta Sestoa artean izango da parke eolikoetako bat eta bigarren parkea Eskoriatza eta Aramaio artean kokatzea aurre ikusten da. Atzo bertan izan genuen, Euskal Herrian bertan izan genuen norvegiar enpresa eta Jaurlaritzari aurkeztu zion proiektuaren plana. Horiek hala, 2 parke hauen bidez 78.000 etxebizitza hornitu ahalko dira. 90 milioi euroko inbertsio eginda 2 parke eoliko erekin nahi ditu Euskal Herrian Statkraft multinazional norvegiarrak eta ondo bidean 2027ko nahiko lituzke martxan. Ia 70.000 familia hornituko lituzke haize errotetatik ateratako energiak, argindarraren faktura merketuta. Baina horretarako enpresak dagoeneko aurreratu du tamainaz errota oso handiak izan beharko dutela. Itxarazen Aramaio eta Eskoriatza arteko parkean 53 megawatt sortzeko haize errota jarriko lituzkete, eta Piaspen berriz Azpeitia eta Errezil artekoan 33 megawatt sortzeko beste. Horrek zer esan nahi du? 2 parketan orotara 153 gigawatt sortuko litzatekela urtero inguruko herrietako ia 70.000 familia hornitzeraino. Proiektuak dagoeneko Espainiako sare elektrikoan sarbide izateko beharrezko baimenak baditu, eta datozen egunotan hasiko ditu enpresak tramiteak. Eusko Jaurlaritzarena ez ezik Espainiako gobernuaren onespena ere jasotzeko. Baina 2 parke hauek eta prozesuan diren gainontzeko proiektu eolikoek erreakzio ezberdinak jaso dituzte. Jaurlaritzak eskuak luzatu dizkio proiektuari. Arantxa Tapiaren sailak adierazi du arauak eta legeak betetzen baditu proiektuak aurrera egin dezakeela. Eskoriatza eta Aramaioko udalek oraindik ez dute adierazpenik emana izan. Azpeitian aldiz xehetasun zain daudela adierazi du alkateak. Entzun dezagun. Enpresarekin lehen harremana izan dugu, jakitun gara. Udaletan proiektuaren inguruko eskaera ofizialki aurkezten dutenean, aktibatuko dugu dagokion administrazio prozedura eta herritarrei garrentasunez azalduko dizkigu datozkion pausoak edo urratsak. 2 parke eoliko horiek eraikiko balira Euskal Autonomia Erkidegoan 7 parke eoliko izango lirateke guztira martxan, baina beste horren beste egiteko prozesuan dira. Norvegiako enpresak egin nahi duen inbertsioari buruz galdetuta, Arantxa Tapia ingurumeneko sailburuak nabarmendu du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ez dagoela baliabide naturalik halako enpresa publiko bat izateko. Erabaki batzuk hartuta daude, eta bain transizioan ari gara, eta mekanismo guztiak eta gure indar guztiak horretara jarri behar ditugu. Berriztagarriak aldean neurrian hori ez da nahikoa izango, eta beste energia modu batzuk bilatu beharko ditugu, eta tartean, naiz eta ez dugun oraindikan nahikoa, noski hidrogeno sartu beharko dugu gasen tutuetan, eta biogasa ere badaukagu almena ez ikaragarria, baino badugu erabili dezagun. Beraz, ditugun mekanismo guztiak jarri behar ditugu. Foru Aldundiak 420.000 euro bideratuko ditu ibaietako animalien bizitza babesteko adi. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Europar Batasunak batera finantzatutako proiektu handatza arrainak babesteko proiektu hau eta horretarako oztopoak kenduko dira arrain espezie migrazia eta igarotzea errezteko ibilbide osoan zehar. Gipuzkoan 750 presa aurkitzen dira eta Gipuzkoako Aldundia 228 oztoporen gainean jardungo da.
Argindar merkatuetan esku hartzeko neurriak zehazten doaz Europan irailaren 30ean dute energia ministroen goi bilera egitekoa erabakiak hartzen hasteko eta horretarako negoziazioen oinarri izango da gaur eguerdian Europako batzordeak xehetasun gehiagoz aurkeztu duen proposamena. Hala ere, Ursula von der Leyenek jada aurreratu ditu batzuk gaur Europako Parlamentuan egin duen hitzartean. Besteak beste azaldu du herrialdeek 140 milioi euro bildu ahalko dituztela energia enpresen irabaziei jarritako mugarekin. Bada energiaren prezioa mugatzeaz, Espainiako Kongresuak tramitera onartu du bart, bankuei eta energia konpainiei zerga berriak esartzea. EAJak eta EH Bilduk tramitazioa babestu dute, baina Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan aplikatzeko akordio bat eskatu dute. Are gehiago, bestela jeltzaleek bide legaletik zerga atzera botatzeko aukeraz ohartarazi dute. Aitor Esteban. Hemen konzertazioa egin behar da. Azken baten hainbeste enpresa, energia arloan, bai, elektrizidadean eta bar, Euskadin dagoz. Eta diruarek Euskaldunenak izan behar dira. Madrilek ezin dauz berarentzat eskatu. Orduan hori konkordatu egin beharko da. Eta oraindik ez dago holangorik legean. Badago borondate ona, gobernuak esaten dagoan lez, baina ondino ezer zehaztu barik, horretan jardungo dugu urrengo gunetan. Energiaren prezioa mugatzeaz, Espainiako Kongresuak tramitera onartu du bart bankuei eta energia konpainiei zerga berriak esartzea. EAJak eta EH Bilduk tramitazioa babestu dute, baina Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan aplikatzeko akordio bat eskatu dute. Are gehiago, bestela jeltzaleek bide legaletik zerga atzera botatzeko aukera ohartarazi dute. Aitor Esteban. Hemen konzertazioa egin behar da. Azken baten hainbeste enpresa, energia arloan, bai, elektrizidadean eta bar, Euskadin dagoz. Eta diruarek Euskaldunenak izan behar dira. Madrilek ezin dauz berarentzat eskatu. Orduan hori konkordatu egin beharko da. Eta oraindik ez dago holangorik legean. Badago borondate ona, gobernuak esaten dagoan lez, baina ondino ezer zehaztu barik, horretan jardungo dugu urrengo gunetan. Ordea EH Bilduk deitu duenez, zergek sektore horietan diru oso gutxi biltzea bilatzen dute. Mertxe Aizpurua. Printzipioz, ontzat ematen dugula tramitazioa, gaur parlamentuan egingo den tramitazio horrei, baietza emango diogu, baina badaude hainbat gauza aldatu behar direnak eta besteak beste kompetentzien kontua da. Gure esparruan geratu behar diren tramitazioak han Euskal Herrian kokatu behar dira, bai Nafarroan, bai Elkarte Autonomoan, Euskal Elkarte Autonomoan, eta hori da, urraketa kompetentziala ematen den bitartean, guk ezin dugu eman baiezkoa horrelako normatiba bateri, espero dugu tramitazioan hori aldatuko dela, eta esan bezala gaur, baiezkoa emango diogu, tramitazioa martxan jarri ahal izateko, baina honek ez du esan nahi, gauzak ez badira aldatzen gure baietza izango duenik. Lan gatazketara salto, Bizkaiko metalgintzako negoziazio mailaren 11. bileran patronalak 3,25ko soldata igoera proposatu du. ELA eta LAB sindikatuentzat baina urria da. Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazio mailaren 11. bileran, ELA eta LAB sindikatuek salatu dutenez, FEBEN patronalak Bizkaiko metaleko langileak pobretzen aldeko apustua egiten jarraitzen du. Hala ere, patronalak bestelako proposamena mai gainean jarri du, 3,25ko soldata igoera lekia. ELAk prentzauar bidez adierazitakoaren arabera, aurreko proposamenarekin alderatuta, 0,5ko soldata igoera txikia da hori. Horrez gain, LABek ohartarazi duenez, proposamen horrek oraindik ez die sektoreko langilei erosteko ahalmena bermatzen. Ekaineko mobilizazioen ostean, patronalak erosmen ahalmena bermatzen ez duen planteamentua ipini du mahai gainean. Gainera, bere planteamentu atzerakoiak mantentzen ditu. FEBENek langileak mobilizatzera bultzatzen gaitu. Izan ere, sindikatuen ustez, patronalak negoziazioa blokeatzen ari da.
Irailaren 26an berriro bilduko dira, baina sindikatuek aurreratu dutenez, FEBEN patronalak negoziazioa blokeatzen jarraituzkero, grebak eta mobilizazioak aurreikusten dituzte elak zein labek. Eta Ipar Euskal Herrira begira Frantziako Hezkuntza Ministerioan bilkura egingo dute gaur arratsaldean Euskal Erakunde Publikoko ordezkariek eta Ipar Euskal Herriko parlamentariek euskarazko irakaskuntzaren garapena aipatzeko. Hezkuntza Ministroaren kabineteko zuzendaritza ordea eta hizkuntza gutxidetuetan bereizitua den aholkularia izango dituzte parean eta bi aipagai nagusi, murgiltze eredua eta azterketak euskaraz egiteko eskubidea. Horrela aritu zen atzo gurean bilkuran izango den Antxon Kurrutxarri Euskarako Erakunde Publikoko presidentea. Bihar lehenik behar dugu administrazio berriaren ezagutza egin. Egan nahi du, hor Blanquer ministroaren administrazioa joan da, parte batez diren, eta hor dugu itxurak guzen arabera ikusiz udauntan Pap Ndiaye hau da hezkunde ministro berria ikusiz nolako eleetan beren nolako idekitzea erakutsi duen, hor badugu lehen entsaio bat, eta entsaio hortan baitugu bi gai nagusi, bata da azterketena eta bigarrena da murgiltzearena, murgiltze sistemarena. Ez da sehaskaren eredua, baina murgiltzea eskola publikoetan eta pribatu katolikoetan. Eta lerroburuetan aipatu dugunez, Errioxako eta Arabako mahastien arteko gatazka okerrera joan da. Nerea Garzia lankideak azalduko baitigu auzia. Ardoaren gatazkak ez du etenik Errioxaren eta Arabako Errioxaren artean. Arabako mahastiek aurrera pauso handia eman dute azken hilabetetan eta jatorri zen berriaren proposamena Europako batasunera eraman dute. Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak araño ailegatzeko bidea erraztu dute. Gaur-gaurkoz Eusko Jaurlaritzaren behin-behineko baimen bat baizik ez dute behar Errioxa jatorri izena utzi nahi dutenek zor marka berria biarazteko. Hala ere, ez da baimen hori iritzi oraindik. Abra Arabako Errioxako upeltegien elkartean badira 15 bat upategi urrats hori egiteko prest. Bitartean Errioxako kontseiluak adierazi zuenez, ahalduen guztia egingo du proposamen hori oztopatzeko, eta hala izan da. Hasieran Errioxak upategien esklusibotasuna exigitu zuen, orain berriz mahaztiena ere eskatu du araudia aldatuz. No parece que esta medida que van a aprobar la vayan a aplicar a la denominación cava, sino que es una medida exclusivamente restrictiva que pretende desanimar a aquellos que quieran incorporarse a la denominación viñedos de Álava. Sin embargo, hay cada vez más voces dentro de la denominación, tanto en Rioja Alavesa como en la Comunidad de La Rioja, que demandan que el Consejo Regulador se mueva, que demandan una diferenciación. El Consejo Regulador no va a poder hacer oídos sordos siempre a esta demanda cada vez más mayoritaria. Gauzak horrela ikusteko dago Errioxako kontseiluak araudian egindako aldaketak nola eragingo duen zor marka berriaren prozesuan. Esklusibotasun hori mahaztietara zabaldu denez, orain mahastizainak bi zigiluen artean aukeratzeko egoeran jarri ditu. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Jota Martinaren mailu honen zarata kantuarekin utziko zaituztegu gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira arratsaldeko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian, gero arte. Esango digute ez darela inor, ez dela posible eta egoteko, etxaiari hartu az eskua jator, promesaren ostean miseria dator. Urtzin giratxuan garaiak ere bai, zurik ez dago baina